gaur de Bizkaiko Metaleko hitzarmenan 9. Greba egune, borroka luzea iziten dabil, patronalak bereko ikaragarri erakusten dabil, gaur arratiro etorteatuko gaude, Tengitxapa Ormazabalera joan gara, oso mingarria da ikustea zelan, hitzarmen propio eta horik baldintza ekonomiko duina izan enpresak. Gitzen daukien agaitik burrukatu beharrean, horin privilegioak mantini saiatuten direla. Eta, hori guk sindikatuetatik oso irakurketa tristea egiten du. ¡Menos policía! ¡Más negociación! ¡Más negociación! Grebaren jarraipen askoz behandiago izin de aurreko batzu tamaino errati mailan, zabaldu da erratetik piketea torrela. Eta salatu behar dugun sindikatuen partetik da ertzaintzan jarrera. Arteako poligonoan pikete guztiz lasai batean karga polizial bat egon da, irudiek hor dauz, oso triste izinde, oso desproportzionau izinde, eta ez dugu lertan. Hau da PNV-ek Bizkaiko langileari patuten dutzena, karga polizialak guk dakigule, ointze, 3 lagun ospitalean dauz, eta kontuzionatuek izin dugu jak kontau behin. Eta jarraipen partetik egun ona, piketean partetik egun ona, langile klaseak bere duintasun erakutsi dau, eta betikoak haurin jarrera gaz.